254 parke eoliko ari dira lanean Euskal Herrian. 1400 errota edo postinguru dira lurrekoak guztiak eta mendietan zein landa eremutan daude. 1520 megabateko potentzia dute guztien artean, baina administrazioa 53 parke eoliko gehiago instalatzeko eskariak tramitatzen ari da orain. 1450 megabat gehiago erantziko lituzkete parke berriek eta beraz, Euskal Herriko indar eolikoa orain alako bi litzateke laster. Eskari berriko parke guztiak eraikiko balira. 27 proiektu berri tramitatzen ari da Nafarroako gobernua, beste 10 Eusko Jaurlaritza eta beste 3 badira gutxienez Espainiako Trantsizio Ekologikorako Ministerioan. Statkraft enpresak iragarritako 2 gehitu behar zaizkie horiei, baina izango dira proiektu berri gehiago. Energia eolikoaren sektorean indar hartzen ari baita 2021-etik. Proiektu horiek oso egoera diferenteetan daude eta ez dute guztiek aurrera egingo. Batzuk egitasmoak besterik ez dira oraingoz, beste batzuek badituzte ekonomia sailean baimenak, baina ingurumen baimenak ez, beste batzuk tramiteak bukatzen ari dira. Arratsaldeon, neolikoak iztide, aritik bada besterik. Iberdrolak 3.104 milioi euroko irabazi garbiak izan ditu irailera arte, 2001eko epe berean, baino 29% gehiago egin batean, uneko prezioen gorakada eta inflazioa energiaren prezioa garestitu egin delako izan da. Hala ere, energia krisi betean, aipatu bezalako enpresa energetiko handien etekinak handitzen jarraitzen dute. Bada gurean, Arantza Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburuari galdetu diogu gaia zentzun. Nik uste dut Europatik oso argi geratu dela zein izan daitekeen bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikanez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da. Horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste dut gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekeela. Eusko Jaurlaritzak murrizketak eta debekuak ezarriko ditu gauerditik baso suteak saihesteko. Izan ere, segurtasun sailak ohartarazi du sute arriskua oso handia izango dela temperatura altuen, landaren lehortasunaren eta haize bolada indartsuen ondorioz. Hain zuzen ere, neurriak kostaldean eta Kantabriar isurialdeko barnealdean izango dira indarrean. Gasteizko gobernuak horiek indargabetzea erabaki arte. Horrez gain, Onintze Salazar Euskalmeteko arduraduna esan du datorren egunetan sute arrisku handia dagoela eta eskatu du kontu handi zibiltzeko Eusko Jaurlaritzak gauerditik aurrera eta igandera bitarte haize bolada handiengatik alerta laranja ezarri. Maiatza erdialdetik edo orain arte oso euri gutxi egin du gurean eta gainera temperatura oso altuak izan da. Hori datuekin ikus dezakegu eta beraz gure landaredia oso lehor dago, oso temperatura altuak izan ditugu eta horrexegatik datozen egunetan izango dugun egoerari begiratuta baso suteak izateko arriskua adierazten digun indize horrek ematen digu oso indize altua izango dela eta horrexegatik alerta laranja ezarri behar izan da. Bestaldetik, haserre daude Euskal Herriko egoitza pribatuetako langileak. Esaterako Iruñean, ELA-UGT eta LAB sindikatuek manifestaziorako deia egin dute eta grebaren baitan egiten ari dira. Donostian, LABek adinekoen egoitzetako beharginen baldintza duinak aldarrikatu ditu goizonetan, elkarretaratze batean, eta Araban berriz egoitzetako ELA eta LAB sindikatuek lehenengo greba eguna izan dute gaurkoa. Negoziazioak desblokeatzea eskatzen dute eta zenbait mobilizazio antolatu dituzte horren aurrean protesta egiteko. Hurrengo astean bilera bat aurreikusita dute, baina patronalaren berririk ez dute jaso oraindik. Tamara Letamendi, LAB sindikatuko ordezkaria. Bihar arratsaldeko 5:00 gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez.
Ordea, Aita Mari erreskate ontziko tripulazioa kezkatuta agertu da ontzian egin beharreko ikuskapenak atzeratu egin direlako. Mediterraneo erdialdeko misio humanitario berri batera abiatu aurretik eta prozesua arintzeko eskatu du ontzia. Castellongo Burriana herrian dago zamatuta, ziurtagiriak berritzeko eta dagozkion baimenak jasotzeko ikuskapenen faltan. Berez, biharko egunarekin zen itsasoratzekoa. Aita Mari itsas salbamendu humanitarioak kudeatzen duen gobernuz kanpoko erakundeak jakinarazi duenez, itsas kapitaintzak atzo egin zuen ikuskapen hori, baina jakinarazi zitzaien azterketa bi zatitan banatu zela eta bigarrena azaroaren 4 izango dela. Gertaera horrek harridura eta kezka sortu du tripulazioarengan eta orain atzeratu egingo da Mediterraneoan zehar egiten ari den ibilbidea. Kultura arlora salto, martxan da geuretik sortuak egitasmoaren bigarren aldia. Zinema, antzerkia eta literaturaz gain komikia ere bultzatuko du aurten beka proiektuak. Egonaldiak eta edapen zirkuitoa eskainiko dituzte. Iaz abiatu zuen udalbitzak geuretik sortuak egitasmoa, euskara hutsean egindako artearen eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzeko asmoz. Arrakastatsua izan zen proiektuak jasotako harrera, eta antolatzaileen esanetan martxan jarri dute orain bigarren aldia. Sortzaileak eta udalerriak harremanetan jartzea izango da aurten ere egitasmoaren oinarri nagusia, baina berrikuntza nabarmen bat dakar literaturako, zinemagintzako eta antzerkiko lanak laguntzeaz gain, komiki proiektuak ere bultzatuko dituzte aurten. Proposamenak bidaltzeko epemuga ez dute zehaztu oraindik, ez da aurten egitasmoan parte hartuko duten udalerrien zerrenda ere. Horregatik, interesa dutenek proposamen irekiak aurkeztu beharko dituzte Euskal Herriko eremu ezberdinetara egokitzeko gaitasuna eta malgutasuna adieraziko duen beste dokumentu batekin batera. Eta kiroletan bada zer nabarmendu, pilota eta surf selekzioei nazioartean lehiatzeko bidea eman diete Madrilen. EAJak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lotutako akordioaren barruan dago autonomia erkidego bateko selekzioak nazioarteko txapelketetan lehiatzeko aukera. Bilduk nabarmendu du aurrera pauso txiki bat dela eta galdetu du zergatik ez den beste kiroletara iristen. EAJak eta PSOEk itun egin dute kirolaren legearen inguruan eta zehaztu egin dituzte selekzioek nazioartean ofizialki lehiatu ahal izateko bete beharreko baldintzak. Testuaren arabera, autonomia erkidego bateko selekzioak nazioarteko txapelketetan lehiatu ahalko dira. Kirolak lurralde horretan sustrai historikoak baldin baditu, kirol bakoitzari dagokion nazioarteko federazioak onartzen badu eta autonomia erkidego horretako federazioa Espainiakoa baino lehen sortu bazen. Hala, Euskal Surf eta Pilota selekzioek baldintza horiek betetzen dituzte eta lehen urratsa egin dute bi horiek nazioartean lehiatu daitezen. Espainiako aurrekontuak negoziatzen ari dira Madrilen eta horren testuinguruan lortu dute akordioa. Aipatu bezala, Euskal Herrian aztertzen ari dira 53 parke eoliko egiteko eskariak. Udane Arbeo lankideak azalduko digu. Gaur egun 54 parke eoliko ari dira lanean Euskal Herrian eta horietan 1.400 errota edota dorre dituzte bai mendietan baita landa eremuetan ere. 1.500 eta 20 megabateko potentzia dute guztien artean, baina orain administrazioa beste 53 parke eoliko instalatzeko eskariak tramitatzen ari da eta 1.400 eta 50 megabat gehiago erantziko lituzkete parke berri horiek. Horiek hala Euskal Herriko indar eolikoa oraingoa halako bi izango litzateke. Eolikoak hizpide ditugula, enpresa arlotik ere bada berririk. Iberdrolak 3.104 milioi euroko irabazi garbiak izan ditu urteko lehen 9 hilabeteetan. Iaz, epe berean baino 29 gehiago. Konpainiak asteazken honetan ohar baten bidez jakinarazi duenez. Nazioarteko negozioek eta bereziki Ameriketako Estatu Batuetan eta Brasilen egindakoek bultzatu dute konpainia.
Energia krisi betean, aipatu bezalako enpresa energetiko handien etekinak handitzen jarraitzen dute. Bada Iberdrolak datuok aurkeztu dituen egun aukeratu du EH Bilduk energia estrategia konferentziaren aurkezpena egiteko. Bilboko Iberdrola dorrearen parean azaldu da Mikel Otero, koalizioak hilabeteak daramatza energiaren arloan dauden erronkei aurre egiteko plan bat lantzen. Izan ere, Oterok adierazi moduan egungo egoera onartezina da. Iberdrola bezalako enpresek irabaziak dituzten bitartean herritarrak pobretzen baitira. Gure inguruan energia faktura handiak ordaindu ezinik dabiltzatenak. Eta guzti hau gutxi baliz, kontutan eduki behar da, gaur egun, ehunka eta ehunka euskal enpresaren bideragarritasuna, etorkizuna, konprometitua dagoela, energiaren prezio altuak direla medio. Testuinguru honetan iragarri ditu Iberdrolak bere irabazi 1.000 milionario hauek eta horregatik onartezina egiten zaigu. Onartezina neurri handi batean irabazi hauek hain justu ere kontsumitzaileen, hau da, herritarren eta enpresen lepotik edo hauen bizkarrean egindako irabaziak direla. Ekonomia arloko beste gai batzuei helduta berriz, Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa mailaren azken bileran, FBen patronalak 14% soldata igoera proposatu du, gehienez jota 4 urteetarako sindikatuek ohartarazi dute hori gaur. Baina aurkeztutakoak ez duela langileen erosahalmena bermatzen esan dute eta horregatik greba deialdiei eutsi diete. Bizkaiko metalgintzan akordia urrun dago oraingoz. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren azken bileran, FBen patronalak 14% soldata igoera proposatu zuen gehienez jota 4 urteetarako. Sindikatueko hartarazi dute baina aurkeztutakoak ez duela langileen erosahalmena bermatzen eta horregatik greba deialdiei eutsi diet. Ekarri du proposamen berri bat, baina proposamen hori makillaje hutsa izan da. Justo guk esan duguna ez duguna onartzen, ez atzera pausurik, ez soldata igoerak erosahalmena ez dituztenak bermatzen. Patronalak torri izan eduki batzukin oso urrun geratzen izena. Sindikatu guztengatik, guk pasan azinen gendun planteamientoa eduki izat batzuekin, eta atzo patronala planteaban da oso urrutiratzen da. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ere beste eskaintza bat egin zuten. Hala ere, FBen ustez, plataformaren eskaera onartezina da. Dugu proposamen bat, gure plataforma mugitu dugu, eta patronalak modu oso azkar eta arin batean esan du ez duela onartzen. Elak ere proposamena aurkeztu zuen, baina patronalak guztiz bazterdu zuen. Bai, atzo konfirmatu bat. Ez como erabile Moskun. Azken bilera ordu erdi eskasekoa izan zen eta sindikatuen proposamen zehatzek berehala jaso zuten aurkako erantzuna. Giroa gainera gaiztotu da, horren adierazlea da ez zutela beste batzar bat hitzartu. Bilera txarto joan da eta modu txarrean bukatu da. Azken egunetan gehiengo sindikalak protestak egin ditu FBen zuzendaritzako kideen enpresen aurrean eta patronalak gaitzetsi egin zituen. Bada 4 sindikatuek lanuztei eutsi diete. Batetik Lab, Komisiones Obreras eta UGT mobilizatuko dira eta bestetik ELA. Greba deialdiak ditzen dizeni Bizkaiko metalin, langilekoak sektorik erantzun etxen dugu, eta ondo erantzun dugu. Ni konfiatan bebai, urangoko 3 egunetako, bebai ondo ordetik eta ondo erantzutik. Nabaritzen duguna da, langileak haserre daudela, eta giroa nahiko ona dela greba hauei begira. Nafarroako metalgintzak badu lan hitzarmen berria. Komisiones Obrerasek eta UGTek 5 urterako akordioa sinatu dute patronalarekin. Lehen 3 urteetarako soldatak 4,5% eguneratzea onartu dute eta hurrengo bietakoak 2% tartean gutxieneko soldatak 2 aldiz eguneratuko dituzte KPIaren arabera eta 400 euroko 2 ordainketa egingo dizkiete langile guztiei. Ituna 1.500 lantokiren eta 26.000 langileren baldintzen oinarria da.
Espainiako Polizia Nazionalak Nafarroako labeko 6 sindikalista atxilotu zituen garbitzaileen grebaren harira kamioi batean jarritako pankartagatik. Urtebete geroago, Agoizko lehen auzialdiko eta instrukzioko epaitegiak kasu artxibatzea agindu du. Izan ere, instrukzio epaileak ez du delitu zantzurik ikusten, emakume langileentzako lanbaldintza duinak eskatzen zituen, eta patronalak Nafarroako garbiketa hitzarmenaren negoziazioko blokeoa salatzen zuen ekintza sindikaletan. Pasaden urteko apirilaren 20an, Espainiako Polizia Nazionalak labeko 6 sindikalista eta garbiketako langile atxilotu zituen. Nafarroako garbiketa hitzarmena desblokeatzea eskatzen zuten. Negoziaketa blokeatzen zuen ISN enpresako kamioi bat autobidean gelditu eta pankarta bat jarriz. Orain Agoitzeko instrukzio epaile batek atxiloketa horien harira irekitako prozedura judiziala ixtea artxibatzea erabaki du. Hortaz, ikuskizun polizial ura, ikuskizun horrek hartutako dimentsioa ez zela kasualitatea izan esan behar dugu. Lab sindikatuak adierazi du Polizia Nazionalak bi ekintza independienteren salaketak batu zituela. Kamioiarena eta martxoak 8an zen Nafarroako enpresaburuen elkartean egindako beste ekintza bat. Eta poliziak zen eta ISN enpresako salaketak koordinatu zituela. Artxibatze autoak agerian uzten du, ez dagoela deliturik ekintza sindikaletan, eta horrekin batera enpresaburuen salaketen eta poliziaren jardunaren asmo txarra. Epaileak adierazi du ere zela ustezko bide segurtasunaren aurkako deliturik egon eta kamioiaren gidariak adierazi zuela ibilgailuak ez zuela inolako kalterik jasan. Modu honetan iritzi publikoaren aurrean laben eredua zalantzan jarriko zuen polizia operazioa salatu nahi izan du sindikatuak. Eta lan gatazkez, Nafarroako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako adineko egoitzetako langileek mobilizazioak eta grebak antolatu dituzte asteon euren lan baldintzen alde. Bi eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko maila desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera manifestazio eta autokarabana antolatu dute bi egun hauetan. Arratsaldeko 5etan gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Gaiz aldatuta, Araban Gasteizko epaitegi batek berretsi du klinika bateko atean abortuaren aurkako protestak egiteko debekua. 100 metroko urruntze agindua ezarri die ekintza horien arduradunei. Beraz, urriaren 17an EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak abortuaren kontrako mugimenduak egindako errekurtsoaren defentsa bertan behera geratu da.
Memoria izpideana Oio Nafarroako herritarren harremanetako kontseilariak eta Fernando Martínez Memoria Demokratikoaren Espainiako gobernuko idazkariak Hormigoizko Mugak proiektuaren lankidentza hitzarmena sinatu dute Madrilen. Egitasmoaren helburua frankismoan zehar Nafarroako Pirineoetan eraikitako defentsa egiturak berreskuratzea da. Oioren arabera, sinatze ekitaldian Ezkabamendiko gotorlekuaren inguruko proiektu bat garatzeko lantaldea osatzea proposatu du Oio kontseilariak, simbologia frankista kentzeaz eta memoria lekua dutenen errolda egiteaz ere hitz egin dute. Ekitaldian Oiok memoriaren garrantzia azpimarratu du, esanez ezinbesteko funtzioa betetzen duela gizarte justuago eta demokratikoago bat eraikitzeko. Horrelako lekuek frankismoko egitura militarrek belaunaldien arteko transmisioan jokatzen duten paper garrantzitsua ere aipatu du sailburuak. Eljalji Niaje senegaldarra Espainiako poliziaren Iruñeko egoitzan hilik topatu zuten duela 6 urte. Atzo, arrazakeriaren kontrako hainbat elkartek deituta, elkarretaratzea egin zen Iruñean, hura gogoratu eta justizia eskatzeko, gainera prozesu judiziala trabatuta dagoela iritzita diru bilketa kanpaina abiatu dute familiaren beharrei aurre egiteko. Bestelakoan, Bilboko udalak 3 ekimen jarri ditu martxan eskolako umeen artean euskara sustatzeko xedea, zain justu zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso deiturikoak dira 3 programak. Bilboko udalak 3 ekimen martxan jarri ditu eskolako umeen artean euskara sustatze aldera. Hain justu zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso. Zinema euskaraz ekimenak aukera ematen die Bilboko ikaslei euskaraz filmatutako filmak edo euskara bikoiztutakoak ikusteko eta hainbat balio lantzeko gainera. Hala nola, adiskidetasuna, immigrazioa, ingurumena eta feminismoa. 50 ikastetxek eta 9.000 ikasle baino gehiagok parte hartzen dute zinema euskaraz ekimenean. Urtero halaber Bilboko zinema aretoetan 26 film inguru eskaintzen dira. Horrez gain, euskal jolasak eta jokoak izeneko ekimenaren bidez, herri kirolekin euskaren erabilera sustatzen dute. Jarduera horrek gainera, eskolen arteko harremana sendotzen du. 20 ikastetxek parte hartzen baitute eta 1200 ikasle inguru elkartzen dira. Mundu bat bertso izeneko programa ere abian jarri du Bilboko udalak. Ekimenaren bidez, antzinako bertsoak, kantak eta bertsolaritzaren oinarri teorikoak lantzen dira. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleentzat zuzenduta dago. Bada Bilboko udalak euskara sustatzea helburu hainbat ekimen martxan jarri ditu. Zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso. Kultura arloan, 4. urtez Durangoko azokak da sortzaile eta programatzaileen arteko topagune profesionala antolatu du. Aurten egitasmo hau abenduaren 5ean antolatuko da. Gelbiezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitazpian izan arren, suak izten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo du eztanda. Egingo du eztanda.
Ikarni Genuak jasoko du aurten Manuel Lekuona Euskal ikaskuntzaren saria. Antzerki sortzaile, idazle eta kultura divulgatzailea da Genua. 1971an Txotxongilo taldea sortu zuen Manolo Gomezekin batera eta mende erdi baino gehiagoan Txotxongilo antzerkia euskaraz egin du hainbat lekutan talde horrekin. Egin. Urduri jartzen hauzu, Bueno, bale. Aizu, Tesa, gero nerekin itxerringo dezu, ezta? Jakina, hasieran, hemen Euskal Herrian, Euskal Herrian behintzat, Txotxongilo. Eta gero, gure eskolan bakarrik neskak osatzen ginen, zen monja eskola neskak. Egon, Antigua auzoan, bazegoen beste talde bat mutilez osatuta. Ara. Eta orduan, gure zuzendaria neska zena eta mutilen zuzendaria mutila zena, nobioak egin ziren. Orduan esan zuten mazu, gezer egiten ari gera, hemen neskakin ensaiatzen, bukatu da dana. Bai, joan egin behar dugu. Bukatu da dana. Hemen, orain tokatzen zaiten ben gelditzea, ez. Hor dago, hemen dago ere bai, museo honetan, errekamari, hoize baietz. Eta baita ere, neska mutilen bihotz askotan, eta gurasoak, eta bueno. Eta kiroletan esan dugu lehenago, pilota eta surf selekzioei nazioartean lehiatzeko bidea eman diete Madrilen. Euskal pilota selekzioak nazioartean ofizialtasuna lortzeko behar duen laguntza eskaintzeko. Para eso, para el fútbol, españoles. Tenemos que ser españoles y para jugar a pelota sí podemos ser vascos. Bien. El resto, es que todo el resto es selección española, obligada por ley y obligada por sanciones a quien no desee participar en ella. Porque en nuestro país la reivindicación y la exigencia es tanto para unas modalidades deportivas como para otras, es para todas, desde Tutera a Baracaldo. Y esta es una reivindicación muy sentida. En ese sentido, no esperen que les apoyemos con un voto positivo cuando una vez más se nos niega una reivindicación histórica y transversal en la ciudadanía vasca. Uste dut ez dudala gehiegi esaten gaurkoa Euskal Kirolentzat egun historikoa dela esaten badut. Historikoa ere bada Euskal selekzioei nazioarteko lehiaketetan parte hartzeko eskubidea aitortu behar zaiela uste dugun milaka eta milaka euskaldun herritarrontzat. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxuleta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Komunitate bat gara. Gure inguruaren alde egiten dugun lan. Partekatutako garapenaren eta azkondearen alde. Inoratzean utziko ez duen lur berde